Beste aste bat berriro ere zuekin lagunok, Irunera etorri naiz oraingoan, zuei laguntxo bat aurkezteko. Garrantzitsua da herrian, alkatea da. 1937 urtean, bere lagunekin batera Irunera etorri zen, eta alkate izendatu zuten. Herriko armarria duen domina darama, gainontzeko zinegotziak bezala. Eta nola ez, alkatearen makila eta guzti. Herriko plazak, kale zein txoko berezi guztiak erakutsiko dizkigula uste duzue. Ea tartetxo bat daukan gurekin egoteko.